Kaixo, Iker Dade bat naiz, eta gaurko matematikako klasean proportzionaltasuna zer den ikusiko dugu. Has gaitezen. Beno, hemen ikusten dituzuen lehenengo diapositiba honetan, daukazuen material desberdina aukera dezakezue. Alde batetik, diapositiba aurkezpena. Zuek berriz diapositiba hauek ikusi ahal izateko. Bestalde, bideoa. Irakaslearen azalpenekin diapositiba ikusiko ditugu banan-banan. Ondoren, testu dokumentua. Norbaitek nahiko balu, PDF formatoan, informazio guzti hau idatziz izango duzue. Eta azkenik, testa. Hemen, azalpen guztiak irakurri eta ikasita ondoren, test bat izango duzue, ikasitakoa ondo barneratu duzuen ikusteko. Goazen aurrera. Zer da proportzioa? Proportzioa, bi balioen artean ematen den erlazio konstantea da. Eta erlazio hau zatik bidez adieraz dezakegu, zatiketa honen emaitzari, hau da zatidurari, arrazoia deitzen diogularik. Bai? Balio bat, zati beste balio bat. Bi zenbakien artean dagoen erlazioa mantentzen denean, hau da, arrazoi berdina dutenean proportzioa ematen dela esaten dugu. Hau konprobatzeko, biderketa gurutzatua egin dezakegu. Zer da biderketa gurutzatua? Dauzkagun, bi balioak hartuko ditugu, eta biderketa gurutzatu egingo dugu. Baten zenbakitzailea bestearen izendatzailearekin, eta baten izendatzailea bestearen zenbakitzailearekin biderkatuko ditugu. Kasu honetan, 3/20 eta 4/15. 3/20ren emaitza 60 da. 4/15en emaitza 60 da. Emaitza berdina lortzen badugu, konprobatu dugu, biderkaketa gurutzatu da eginez, bi hauen erlazioa proportzionala dela. Proportzionalak diren konprobatu eta gero, ze motatako proportzionaltasuna dugun konprobatu beharko dugu. Erlazio bat proportzionala bada, proportzionaltasun zuzena ala alderantzizko proportzionaltasuna aurkituko ditugu. Ikuste dezagun zer den gauza bakoitza. Proportzionaltasun zuzena magnitude bat zenbaki batekin biderkatzean beste magnitudea ere biderkatzen da. Bale. Demagun tortilla bat bi pertsonentzat prestatzeko 6 arrautza behar ditugula. Bi pertsonentzat 6 arrautza. Pertsona gehiagorentzat, 4 pertsonentzat adibidez, 12 arrautza. 8 pertsonentzat, 24 arrautza. Bale? Balio bat biderkatzen dugunean, beste ere biderkatzen dugu. Arrautza gehiago beharko ditugu, pertsona gehiago baldin badauzkagu. Eta pertsona gutxiago berentzat egiten badugu tortilla, arrautza gutxiago beharko ditugu. Oso ondo datorkigu, pertsona bakar batentzat zenbat arrautza beharko ditugun kalkulatzea. Honela, bakarra daukagunean biderkatzen joango gara, eta 7 pertsonentzat zenbat arrautza beharko ditugun erraz kalkulatuko dugu. Proportzionaltasun zuzeneko adibide asko ezagutzen ditugu. Adibidez, klaserako boligrafoak erosi behar baditut. 5 boligrafo erosi behar baditut, eta 3 euro behar baditut boligrafo hauek erosteko, boligrafo gehiago erosteko diru gehiago beharko dut. Kasu honetan ere, proportzionaltasuna zuzena da. Noiz da alderantzizko proportzionaltasuna? Ondo. Alderantzizko proportzionaltasunean, magnitude bat zenbaki batekin biderkatzean, beste magnitudea zenbakia zatitzen dugu. Adibide bat. Demagun denon artean norma bat margotu nahi dugula. 4 pertsonen artean norma osoa margotzeko 20 arratsalde beharko genituzke. Zenbat arratsalde beharko ditugu bakarrik 5 lagun elkartzen bagara? Ondo da. 4 pertsonen artean beharko ditugun egunak 20 izango dira. Zer gertatzen da pertsona gehiago elkartzen bagera? Egun gutxiago beharko ditugula. Hau da, 8 pertsonen artean 10 egun besterik ez. Pertsona gehiago, denbora gutxiago. Pertsona gutxiago elkartzen bagera, bi adibidez, egun gehiago beharko ditugu. Pertsona gutxiagorekin, denbora gehiago. Kasu honetan ere, pertsona bakar batek beharko lukeenak kalkulatzen badugu, gero erraz kalkulatuko dugu pertsona gehiagoren artean zenbat beharko dugu. Bi balioak biderkatuz, alderantzizko proportzionaltasunean,
lortuko dugu arrazoia. Ondoren, balio hori 5 honekin zatituta, 16 egun behar ditugula lortu dugu. Hortaz, proportzionaltasun motak ezagutzea oso garrantzitsua da. Praktikatu dezagun pixkat. Sagarren pisua eta prezioaren arteko erlazioa adibidez. Nik sagar batzuk erosi behar baditut, geroz eta sagar gehiago erosi, ordainduko dudan prezioa handiagoa izango da. Sagar gehiago, euro gehiago ordainduko ditut. Beraz, erlazioa zuzena izango da. Kotxe baten abiadura eta iristeko behar dudan denbora. Demagun, nire etxetik eskolara kotxez joten naizela egunero, baina egun bakoitzan abiadura desberdin batean. Geroz eta abiadura handiagoan joten banaiz, orduan eta denbora gutxiago beharko dut. Eta geroz eta denbora abiadura txikiagoa eramaten badut, geroz eta denbora gehiago beharko dut. Kasu horretan, proportzionaltasuna alderantzizkoa da. Pertsona baten pisua eta honen zapata zenbakia. Pertsona batek geroz eta pisu handiagoa izan, orduan eta zapata handiagoak beharko ditu? Ez du zertan, hori ez da horrela izaten. Pertsona bat bakoitzak bere pisua du eta bere zapata zenbakia, eta bi balioak ez daude erlazionatuta. Beraz, pertsona baten pisua eta honen zapata zenbakiak ez du erlaziorik. Ez dago proportzionaltasunik. Botila bat betetzeko behar dugun denbora eta iturriko uraren emaria. Iturri bat geroz eta gehiago ireki, geroz eta denbora gutxiago beharko dugu botila betetzeko. Beraz, proportzionaltasuna alderantzizkoa izango da. Kartelak jartzeko txintxetak eta kartel kopurua. Demagun kartel bat jartzeko, 2 txintxeta besterik ez ditugula behar. 2 kartel jartzeko, 4 txintxeta erabiliko ditugu. Kartel gehiago, txintxeta gehiago. Beraz, proportzionaltasuna zuzena izango da kasu. Problemak ebazterako orduan, proportzionaltasuna mota identifikatu beharko dugu lehenengo. Hori izango da gure lehenengo pausoa. Proportzionalak diren edo ez. Erabaki eta proportzionaltasuna zuzena edo alderantzizkoa den pentsatu. Ondoren, unitatera laburtuko dugu eta eskatzen diguten kopuruan ebatziko dugu gure problema. Askotan oso egokia izaten da taula bat erabiltza balio bat baino gehiago eskatzen badizkigute. Hemen dituzue problema pare bat. Aurrerago, nahi baduzue, denbora izango duzue problema hauek ebazteko. Gaurko zoneraino iristen gera eta hori izan da dena. Beste batean jarraituko dugu, orain ikusitakoa errepasatu eta ariketa batzuk egin. Segi horrela. Agur!